hirugarren oina ero ardatza izango dugu hizlari, Aintzane Irrebeina, Badiardu Euskal Elkarteko koordinatzailea, Euskal Herrikoatzak proiektuko arduraduna, duela goi urtetik elkartean eta proiektuan dabilena, eta itanoaren munduan ere hau antolatzen ibili dena. Eta pixkat azalduko digu, aurreko kaipatu dugunaren harina, ez? Zertara etorri gara, zeintzuk elkartu behar gara, zein da asmoa, pixkat, nik uste dut topaketa kokatzen ero lagunduko digula 15-15 minutuan Aintzanek. Bai, bueno, egunon danoi eta mila esker gaur hona etortziarren, bueno, saiatuko naiz labur-labur ika topaketa hau bueno, testu ingurua azaltzen edo, eta bueno, hiru galdera edo hiru ardatz erabilita, ezta? Bueno, lehenengoa zergatik ika topaketa, ez? Bueno, aipatu dute honezkero, ez? Bueno, nik asmoa neukan hori izateko, bueno, behin baino gehiagotan ja esan da, ezta? Zergatik, zertarako, bueno, gaur hemen itanoa bultzatzen ari garen eragileak elkartu gara, entitate desberdinetakoak, udalak, ikastetxeak, euskaltegiak, elkarteak, eta bueno, baina danok daukagu helburu berbera, ezta? Itanoa bizi berritzea eta bueno, hori ez, ikusten dugulako, itanoa eta batez ere noka, daudela egoera honean. Eta helburua, topaketa honen helburua hori da inzuzen ere, ez? Lehen esan dute, ez dugu elkar ezagutzen edo bueno, batzuek bai, baina askotan ez dakigu besteak zertan ari diren, ez? Denok helburu berarekin ari gara lanean, baina ez daukagu elkarren berri. Topaketa honen helburua hain zuzen ere horixe da, elkartzea, saretzea, bueno, honezkero ja aipatu dute eta bueno, ez daukat berriz ere errepikatu beharrik, baina bueno, esan dugun bezala, iruditzen zitzaigun hori, komeni zela esperientzia partekatzea eta nahi dugu topaketa hau baliatu horretarako. Esan duten bezala baita ere, arrakasta handia izan du, bueno, seinale ona da hori, jendea kanpoan gelditu da, baina, bueno, izen ematea mugatu behar izan genuen, lan topaketa bat izatea nahi genuelako, eta hala ere, bueno, 80 pertsona inguru elkartu gara gaur hemen, saiatu gara alik eta, bueno, leku guztietako jendea batzen, provintzia guztietakoak, bueno, behar bada utxuneak geratuko ziren, baina bueno, hortan saiatu gara. Eta bueno, esan bezala, nahiko genuke gaur guztion ekarpenak jasotzea, guztion proposamenak eta iritziak jasotzea, eta ez genuen nahi zaldi sorta soil bat izatea. Eta hori, zorionez, esan bezala gero eta gehiago gara, eta bueno, ea denon artean, zerbait egiteko moduan, aurrera pausoak emateko moduan garen. Bueno, goizean zehar, mahai inguru izango ditugu, esperientzia desberdinak ezagutzeko, hori da, goizean zehar bi mahai inguru izango ditugu, esperientzia desberdinak ezagutzeko, uzpegi orokorra emango digute, zehaztasunetan sartu gabe, bueno, pixka bat hori denon, hor etorriko direnak bost adibide dira, ezta? Gehiago asko daude, baina bueno, gero izango dugu arratsaldean aukera partekatzeko gure esperientziak, baina bueno, aukeraketa bat egin beharra zegoen eta bueno, lehenengo mahai inguruan itanoa bultzatzeko bost esperientzia desberdin ezagutuko ditugu eta bigarren mahai inguruan berriz ikastetxeetan itanoa lantzeko 4 modu. Arratsaldeko saioan berriz lan mailak izango dira. Hasieran talde txikietan elkartuko gara. Bueno, arloka hor jarri zaizue bakoitzari etiketatxo bat, ezta kolore desberdinekin, bueno, 4 arlo bereizi ditugu: euskara teknikariak, itano irakasleak, ika bultzatzaileak eta ikerlariak, bai? Orduan hasierako lan mailetan arloka jarriko gara. Baina ondoren izango dugu aukera besteekin nahastu eta mahaietan hitz egindakoaren berri besteekin partekatzeko. Arratsaldeko dinamika hori parapiko kideek gidatuko dute. Eta bueno, aipatu nahi nuen, bueno, tanda sarrera honetan, baina ika topaketa hau badiar dugu Euskara Elkarteak antolatu du UEurekin elkarlanean. Guretzako ezinbestekoa izan da UEuren esperientzia
topaketa hau aurrera eraman ahal izateko. Baita ere, topaketan antolaketan hasieratik bidelagun izan dugu, ba, urte askoan Itanoa zabaltzeko lanean aritu den Ritxi Lizartza, eta bueno, ba, eskerrak eurei. Eta, baina topaketa antolatzeko ezinbestekoa izan da, izan dugun moduan, Oñatiko udalaren babesa. Oñatiko udala izan da topaketa honen babesle nagusia. Eta puntu honetan bigarren galderara pasatuko naiz. Hori da, Asierrek esan duen bezala, ez da kasualitatea topaketa hau Oñatin antolatzea. 2019an, Tingoxon hau proiektua sortu zen Oñatin, eta gero Idoia Etxeberria lankideak, bueno, mahai inguruetako batean azalpen gehiago emango dituen arren, iruditzen zait Tingoxon hau proiektua, ba, eredu bihurtu dela, kenaldian, ba, Itanoa bultzatzen ari diren beste proiektu batzuentzat. Ez dalako izan ekimen puntual bat, ekimen soil bat, proiektu jarrai bat izan delako. 2019-tik gaur arte, urtero, hainbat ekimen egin dira, ekimen oso desberdinak, eta, ba, bueno, horre ikusten dira batzuk, ez? Herriko Itanoaren egoera zein den aztertzeko diagnostiko batetik hasi, eta elkarrizketak, ikusentzunezkoak, ikastaroak, Itanoa ikastetxetan txertatu da baita ere, eta bueno, urtero hainbat ekimen egin dira, eta guzti hori Oñatiko udalaren laguntzari esker izan da. Baina badago topaketa Oñatin antolatzeko beste arrazoi bat ere. Eta hori da, ba, bueno, Deba eskualdea aitzindaria izan dalako herri hizkeren bilketan edo herri hizkera jasotzerakoan. Daukagu adibide moduan, Bergarako euskera liburua, 1988an kaleratutakoa, Juan Martin Lelespuruk eta Gerardo Elortzak gidatuta. Eta bueno, herri hizkeren bilketarekin batera, ba, azkenean aditzak ere jaso izan dira, eta noski, ba, Itanoko adizkiak ere bai, ez? Horrez gain, ba, bueno, badiar dugu kokidea dan Juan Martin Lelespuru bera, ba, dagoeneko 80ko hamarkadan hasi izan, ikastaroak, Itano ikastaroak ematen, eta ordutik ona, ba, bueno, auskalo zenbat ikastaro eman dituen, ez? Eta, bueno, puntu honetan, pasako naiz hirugarren alderara, zergatik badiar duguk, edo agian egokiagoa litzateke galdera alderantziz egitea, ez? Badiar duguk zergatik antolatu topaketa hau. Bueno, gehienok hemen badiar duguko kide pilo bat zaudete, gaur justu hemen tokatu da denok elkartzea. Bueno, badiar dugu elkartea ezagutzen ez duzuen ontzat, Deba eskualdeko elkartea da, eskualde mailako elkartea, eta hain zuzen ere lehen aipatutako kide horiek eskualdeko beste hainbat euskaltzarerekin batera sortu zuten elkartea duela 23 urte bertako euskera bultzatzearen. Eta badiar dugu euskara elkartearen, ba, kezka nagusienetako bat edo izango dugu hasieratik izan da ahozkotasuna, gazte hizkeraren beharra, eta horrekin lotuta baita Itanoa ere. Badiar dugu elkarteak Deba eskualdeko adiztaulen bilduma bat ere badauka, herri gehienetako aditzak jasota dauzkagu, eta bueno, ba, Itanoko aditzak ere, ba, bilduta daude hor. Eta bueno, esan dut, ba, hori, badiar dugu agian batzuk ezen utela ezagutuko, baina ziurrenik badiar dugu Euskal Elkartearen proiektu nagusiena den Euskal Herriko Ahotsak proiektua bai. Euskal Herriko Ahotsak proiektuan ere, ba, Itanoa badago jasota. Hasiera batean, balkarrizketak egiterakoan, nahi gabe edo modu naturalean esango dugu, ez? Batez ere, ba, gizonezkoa elkarrizketatzailea eta elkarrizketatu gizonezkoa zenean, ba, bueno, ohikoagoa elkarrizketa ika izatea. Baina, bueno, ba, ahotsaken badaude hainbat testigantza ika daudenak, ikaren inguruko kontuak ere bai, ikaren erabileraren ingurukoak. Eta gerora egin izan dira, ba, berariaz elkarrizketa batzuk Itanoaren inguruan. Baina aurretik esan dugun bezala, azken urteetan ugaritu egin dira Itanoa bultzatzeko proiektuak herri askotan, eta bertan parte hartzeko aukera izan dugu. Eta bueno, ba, Oñatiko proiektu horretaz gain,
Azkoitian, Antzuolan, Lasarte Orian, beste hainbat herritan ere, ba, egin dira elkarrizketak itanoa jasotzeko eta baita itanoaren inguruko kontua jasotzeko. Eta bueno, aurrera begira ere, ba, badaukago asmoa jarraitzeko Arrasaten, Eskoriatzan, Lehintzgat, bueno, beste hainbat herritan. Eta bueno, orain ikusiko dugu bideo txiki bat, proiektu horietako batzuetarako egindako elkarrizketa zatitxo batzuekin prestatu dugun bideo labur bat ikusiko dugu. Ikdealdek ikasitzen. Nahi alein ikasitzen. Gertutasune transmititzen nahi ikaitiek. Gertutasune, laguntasune, besti ezautzeko prestutasune. Jo, netako zuen, ika konfiantzak egiso dugu jendiei, eta zuka pixat... Bai, nik uste honak egisenetan konfiantzia edo, bueno, tratuakin edo zeupidi eukitziakin da horrekin igual lotuta egon lekia, bai, ez? Bai. Zuka azte mono egin raro etxatak. Ni, ez egot. Ika berbetan gauzen nien, ba, ikuste jo nau, alkarrein konfiantzia bai, dula. Eta launa gaiela, launa gaiela. Launa. Bai, konplizidade bat sortzen don, berez, eh? Urreuan sentitxe laguna bizate, ez, ika, ika berbaikiak emute xon, bagaitu non ezagut xon abalkar. Eta gehu azten bagaitu bitxen, ba erake poliki, eta gehiago egin bifo, etxak izanak etxo egin. Bai. Hori gure, zea, ize bior. Horda hemen zintiko bagaitu, ze bie egin, bai. Ika egin. Ingo nio? Venga, bai, ingo nio. Animatu bai, gorrengo datxene. Ingo xunau. Ingo xunau. Ingo xonau. Bai, ingo xonau. Badiardu guren, bueno, harinitzen, bueno, badiarduko kontuekin. Ba, ingo xonau, lehen aipatutako ingo xonau proiektuaren eraginez, eta bueno, gazteak itanora hurbildu nahian, ba, 2021 APAI aplikazioa itanoa ikasteko edo itanoa praktikatzeko APAI aplikazioa sortu genuen, eta hasiera batean Oñatirako, bueno, hor daukazu, APAIren QR kodeakin nahi baldin baduzu aplikazioa jaitsi, saltxeatu, hasiera batean Oñatirako sortu bazen ere, ba, berehala euskara batuko bertsioa prestatu genuen, eta azken aldian beste herri batzutako bertsioak prestatzen aritu gara, zate baterako datorren astean, azaroen 16an, Eibarko APAI aurkeztuko da, eta azaroan 28an berriz, Arrasate, Aretxabaleta, Eskoriatza eta Lehintzgatzagakoa. Eta, bueno, aurrera begira ere, ba, badukago asmoa hori beste herri batzuetara zabaltzeko. Hor, azkenengo puntua, ikagin proiektua daukagu, guk topaketa hau ikagin proiektuaren barruan kokatzen dugu. Ikagin proiektua Eusko Jaurlaritzaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzaz abian jarri genuen proiektua da, eta hain zuzen ere proiektu horren helburuak gaurko topaketaren helburuekin guztiz bat datoz, ez? Itanoa bizi berritzea, ba, ikaginak edo ikabultzatzaileak saretuta. Aurrera. Bai, pixka bat, bueno, hor, lanildoetan, sartuko naiz, ikagin proiektuaren lanildoetan batzuk aipatuko ditut. Eta, bueno, hasiera batean, pentsatu genuen, ba, komeni zela jakitea zein den, itanoan egoera, lehen esan dugu, bakoitza bere herrian ari gara lanean, baina gu gure ingurukoaren berri badaukagu, baina, bueno, beste herrietan itanoaren egoera zein den, ez genekien, orduan, bueno, inkesta bat jarri genuen martxan, inkesta ireki bat, hilabetez irekita egon zena, eta 4.000 aurrera datu batzuk hor, 4.215 erantzun jaso genituen, 487 herritakoak, bai, 7 probintzetatik jaso genituen emaitza erantzunak, orduan, bueno, ba, zan dezakegu harrera ona izan zuela inkestak, ikusten da, interesa badagoela, lehen esan dugun moduan, inkesta horrek 28 galdera zeuzkan, bi ataletan banatuta,
Eta, bueno, lehenengo atala herriko Itanoren herriko egoeraren ingurukoa zen, eta bigarren atala berriz, Itano iztunaren esperientzia pertsonalaren ingurukoa. Odan, bigarren zati hori, bueno, 163,4 bete zuen, 2,674 pertsonak, ba, ulertzen da gainontzekoek ez dutela ika hitz egiten. Eta, bueno, ba, inkesta honen emaitzak edo ondorioak laster, bueno, aurkezteko asmotan gabiltzan arren, bueno, ba, datu batzuk emango ditut, bueno, aurrera pengisa edo, ba, bueno, interesgarriak iruditzen zaizkigulako, bueno, erantzun, bueno, grafikoak ere badauzkagu, bai, hor, erantzundako inkesta probintziaka baloratu ezkero, bueno, lehen esan du 7 probintzietako erantzunan jaso zirela, baina, bueno, gehiengoa Gipuzkoatik, 163,8, Gipuzkoatik izan zen, inkesta bete dutenen, bueno, esan, baina horrezkerreko grafikoan ikusten dana da, bai, haundi hori da Gipuzkoa eta beste probintziak hor daude irudikatuta. Erantzun zuten gehiengoan iritziz Itanoaren egoera bere herrian eskasa da. Beko grafiko honetan ikusten da, bai, batzuk ba, erdipurdikoa dela, eskasa dela, 111ak bakarrik uste du bere herriko egoera Itanoaren egoera ona dela. Hori bai, nokaren eta tokaren ikuspegia oso ezberdina da. 105ek bakarrik ikuste du nokaren egoera ona dela bere herrian. Eta bueno, hor goiko eskumako grafiko horretan, bueno, hor erabilera emakumezkoen eta gizonezkoen kasuan, ba, gizonezkoek gehiago erabiltzen dutela ika, ba bueno, 163ren iritzia. Eta bueno, beste datu batzuk ba, egoera honena euskararen arnasguneetan du Itanoak, bueno, datu bitxi bezala, ba, emakumezko gehiagok erantzun zuten inkesta gizonezkoek baino, herritarren gehiengoak 161,5ek, hori, bueno, ez dator hor, baina ez du Itanoaren kontrako iruzki negatiborik entzun. Bueno, ba, badirudi Itanoaren fama txarra gainditzen ari garela, edo bueno, seinale ona izango da hori. Eta azkenengo puntua, ba, igual gaur hemen eztabaidatzeko modukoa izan daitekena, edo komentatzeko modukoa behintzat, Itanoaren transmisioa bereziki etxean eta familian ematen da, kalean eta lagun artean ere bai, baina eskolan ez. Atzera. Zedez. Bai, ikagineko, bueno, beste pare bat lanildo ere aipatu nahi nituzke. Bata, bueno, ba, katalogoak osatzen ari gara, alde batetik ekimenen katalogo bat osatzen ari gara, bueno, ba, ekimen desberdinak bildu ditugu katalogo horretan, Itanoa irakasteko ekimenak, ikastaroak, ikastetxetako proiektuak, praktikarako jardunak, ba, kaldiak, ikalagunak, Itanoa bultzatzeko ekimena, bertso saia, bueno, ba, era ezberdinetako ekimenak, ezta? Eta, bueno, fitxa, banatu zaizuen karpeta horretan, baduzue fitxa bat, ba, eskertuko genuke zuen inguruan, ba, ekimenen bat izan baldin bada, Itanoa bultzatzeko, ba, horren berri ematea guri, denon artean, ekimenen katalogo hori osatu alizateko, helburu azken batean da, katalogo hau gero denon eskura jartzea, eta, ba, bueno, besteek egiten duten horren berri ere izateko aukera izango genuke horrela, ezta? Ekimenen katalogo horretan, ba, ekimen guzti horiek jasota. Eta horrekin batera, materialen katalogoa ere ari gara osatzen, eta horrexegatik esan genizuen hain zuzen ere, ba, gaur ona materialak baldin badaukazue argitaratuta materialen bat Itanoaren inguruan, ba, ona ekartzekoan, sarreran, ikusiko zenituzten hainbat material, kartelak, eskuorriak, liburuzkak eta bar, eta bueno, ba, iruditzen zaigu garrantzitsua dela ikustea, besteek zer egin duten, eta bueno, ba, geuk ere ideiak hartzeko edo idea nola egin jakiteko. Eta bueno, azkenengo puntua, ba, ika dauden pasarten bilduma. Asmoa daukagu, ahotsaketik, ba, Itanos dauden pasarte horiek, ba, biltzea, web horri bakar batean. Itanos dauden pasarteak eta ba, elkarrizketa horietatik egindako ikusentzunezkoak eta abar.
batu nahi nuke, badagoela webgune bat oso garrantzitsua Itanoarentzat, oso interesgarria, itanoaz.eus. Bertan, Itanoaren inguruko hainbat ikerketa aurkitu daitezke, eta horrekin batera, baita ika dauden edukiak aurkitu daitezke, ba, filmeetan, marrazkietan, zer dagoen ika, eta oso interesgarria benetan webgune hori, eta honek ika dauden pasarten bilduma honek pixka bat webune hori osatzen lagundu dezakela edo. Eta bueno, nire atala amaitzeko eta ja behingoz hasi gaitezen ez da lanean, ni berriz ere eskerrak eman nahi nituzke, eskerrak benetan UEuri eta Oñatiko udalari, baina baita ere topaketa hau aurrera eramaten lagundu duten guztiei. Ingoxona hau taldeko kideei, Mara taldeari, Goiena, Farapi, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia, eta nola ez zuei gaur ostiral batean ona lan egiteko gogoz etorri zaretelako, eta bueno, ea esan bezala hau abia puntu bat besterik ezten, eta denon artean aurrera urratsak emateko gai garen. Eskerrik asko danoi.